dakiz zer diren umeak, eta ateraldiak eta ilobak oraintxe deskubritu berri ditu fisioak. Jakin du fisioen berri, eta beste konturik ez dauka, eta esaten du, osaba nahi du jolastu fisioetara, ni izango naiz fisioa, eta ni pazientea. Izondo. Eta bera sartu zenan kontsultan edo, atea jo, sartu nintzen, gaitxo daukat, segurako bizkarreko mina, eta zate dit, oso liatuta nabil, bueltatu bi aste barru. Jari da, fisioen pare, beretan, lehenbiziko egunetik, datozela gure lehiak ideak, hori ez pasa, ikasi duia, zerde fisio izatea, Amaia eta Laia, Aitor eta Aider, Manes eta Martxel. Ordu ematen dizunien deitzun egin. Noski ba, hasiko gara pixkanara. Ume bategaz fiziokaino lastie. Gure jolak zien Ilapa indegietara. Bai. Bai, dorduen nintzen... Edertazu zerak eta, ez da? Ez, ni nintzen bezerue. Dorduen bertan, da zuk, segi. Bai, ez da, hanketan masajetxuek, ez da. Umen esplotazioa, ez da, horrekin hasi dugu gauza, Amaia Laia zer moduz. Pues ondo. Zuek bizkarraldeak lepo bata. Azken alden gaizki. Izango da mihiluze efektu? Bai, tentsi basko. Igual bai. Bilatzen dira, ez da? Galdera erantzun dinamika horietan. Bai, tentsio gehiagi mugimendu azkarrak eta... Tentsio, imintzioak eta... Imintzioak bereziki, laugarren saioa diot, 200 euro irabazitugu. Bai, zerbait. Fisiora palau bisita egiteko. Bai, egiz. Eta bale, gaurrerakoak. Lekua ondo hartuta bintzat mihiluzen, ez da? Bai. Ze asmorekin gatoz gaur, Laia? Bueno, aldan ondo nahin eta zeuze gehiago erramate un poltsiko bat. Bale, alden onena eta pixka bat gilagoa. Oida, baita. Ondo, ze asmoak, beti berritzen dira, ez da? Eguna joan da, eguna etorri, baina diru gehiago pilatuta, Amaia, zer egingo genuke gustora? Handekan bidaia pendiente jarraitzen da, baina 200 euroekin igual bazkari xume bat. Bale, hemen dilema baitzen Amaiak. 200 euro zatibi egun bakoitzak. Ilapa indeizen zemat gaztazu, Amaia, oso guapa zauze. Ez da bizitzan gauzarik garrantzitsuena, baina oso guapa zauz. Gero Ilapa indeize ordaindu eta beste buelta bi, diru gehiago behar dugu. Ez da begiratu, txartela jarraitu. Hemen dira pila ahotsa, Amaiak pixka bat gaztatzeren aldeko ahotsa, agertu izan du, Laiak aurreztaren nik gorde, dana gorde. Bueno, nola zen, inurria eta txitxarra, eta ikusiko dugu ipuña nola amaitzen den. Animo bikote eta zortzean. Eskerrik asko. Aitor eta Aider ze moduz? Ondo. Bigarren egun, Aitor? Bigarrena. Eta Aitorria aurpegi aldatuta, Aitor? Askoz lasaiago gaur. Askoz relajatu. Aurreko saioan txarto pasatuta apurtzu bet? Ez. Baina urduri. Hasieran tenso, urduri, gero ja bukaeran lasaio, eta orduan tokatuta lasaiago tortzaia. Pentsa, ja final bat ere jokatu duguta? Finala jokatuta, 200 euro eskuratuta. Eider, aurrekoen zuek lehiatzen, da nahi zebori begire, batzutan tribuaren berbak espadokadan zer ikusi zebori begire egoten nahi. Zehan ze daukazuen? Fotokopia, esaten dute. Bai, ez da? Bai, askotan esatek egute, bai. Ebarre bakzaretelako, noski? Bai. Hirugarrenak ere badu tankera? Ez da inbeste, esaten digute gutxio. Bai, eta nola darama hori berak? Super ondo. Gutxo jola dio. Asko zogeto. Gu baino lasaiagoa da gaina ingo. Ni berezian. Hirugarrena, Mikel beste etxin egongo dana, eta sariaren parte izango da, Bion Planetan sartzen dalako anaia txikiarekin konpartitzea saria. Bai, pixkat. Afaritxo bat. Apurtxu bet. Ondo, ederto. 200 euro esan dugu, Aitor, Eider eta gauze helbururekin? Antzeko aramaten badegu pozik, egia esan. Ondo. Baina, bueno, ondo pasatzea. Vale. Eta zaku eramaten badegu, pues... Zesanik ez. Hori da, asko zobeto. Aitor, lagunak eta hartu dira, miluzen zadetela, edo oraindik sekretua da? Eski oso astuna naiz. Osa, en plan, nik ezin edo zer gorde. Oso ondo. En plan... Oso ondo. Perfil bajo eta de repente, gonez miluzen eta jungonez berri. Ikusi miluzen. Zer galdezerako, ez da? Hola. Hola, egun honogi bat, miluzen ano. Euskal Herria ikusi miluze, Aitor, eskerrik asko, propaganda ditzarren. Hombre, inberda. Kamisat mane gaia zuen, nik jantziko bet, Ondo. Eta maiko lazabaldin badago ja, eramango genuke ere. Maijola, baina zuek ez zentorri zarete lehiatzen. No, guetre gara. Aldan gehiena eramatea. Aitor, kamisati bai. Lehenengo zerrelako eskatu nik ez daukat oraindik, baina Aitorrentzat bai. Aitorrek izango Eskerrik asko. Eskerrik asko. Manes eta Martxel Gabon. Gabon. Zer moduz? Oso ondo. Ikusi duzu hemen eskatzea libre da, Bai. Guk ere jolatzen dugu, bai. Zertan asterako, ze nahi duzu zuek? Kamiseta eta jolasa. Baita ere, pikain. Bueno, pizkanaka. Eta un puntu. Hori ere. Hori da. Nondik gatoz, Manes? Lezotik. Lezotik. Begira, publikoa... Bueno, nahiko lasai, baina pizkanaka joango da berotzen. Martxel, zu berriz? Ni Bergaratik. Barkatu, esan gainera Martxelek gaizkiari naiz. Zaidan, Jon, zuretzako daukat erronka bat, ezta? Bai. Eta erronka zen,
Izena ondo esatia. Eta da Martxel, markatu. Eta zut bi aldiz Martxel. Martxel! Hori da. Jo, ez dut kaleri gehiago gehiago, benetan, zinak izut, Martxel. Eskerrik asko. Bergarakua. Bergarakua. Mokolua bata. Mokolua. Lezokua bestia, non egin dugu topo? Eskoriatzan. Hori da, unian. Guezin. Hori. Komunikazioa edo, ikasten ari gara? Magisteritza. Magisteritza ikasita daukagu ja, gainera. Ez dugu batuetik. Nik ikusi dut manestu lanean ere bazabiltzan, Bai, ibiltzen naiz, udalekutan eta beste. Kasi eta lan, eta ze belaunaldi prestatua egin noski. Hori aurretik datorrea. Bai. Egia, nik ere ikasita txarangarekin jotzen nuen. Zu ondo bizi izan zara beti, bai, beste danok lan egin dugu, ikasita lan, eta horregatzen. Bueno, ez gara puta zitzegitera, etorri. Manez eta Martxeli buruz zitzegitera baizik. Unibertsitatean elkarre zagutu alegia, orain azkeneko urtean, ja lan bukatzen. Azkeneko, jazta. Ados, eta nork ekarri du, nor edo nola? Nik komentatu nio, etortzeko intentzioanek ala, eta esan nion. Duela 3 urte, ja. 3 urte? 3 urte apuntatu ginean. Eta? Aztu intzitza izuen nik uste abisatzea. Lankideo, baina nola da, pakero egia zerrenda luze ikusten dela, baina... Eta hoi. Lankideek oso... Bai. Bueno... Txungo batzutik. Egurra, ez? Ondo, manez. Hauek ere ondo bizi dira, no? Eta duela 3 urte hasi, eta oraintxe bete dugu. Duela gutxi abisatu zeuden, eta zen animatzen zea, eta... Hasieran ez ezan eban, Ez de Martxel, zergatik? Ja, 3 urte, oindala 3 urte egin joan kastina, eta zena, ni ez noia. Martxelek esan, Joan eta nire izena gaizkia oskatuko dute. Eta zer da, fisioterapia zutik moduen, iluzea zutik, horrezte itxaron bidela, Bueno, azkenean animatu gara, Bai. Lanak ondo egin eta zakua irabazizkero, Martxel, zehazmo. Esan dugu, jungo ginala Kontuz? Inglaterrara Boxing Day ikustera bisok. Hori da. Boxing Day. Zer dari? Eta hori da noski, kombate bat. Da jugola, Premier League, baina Gabonetan. Orduan aprobetxauta jai daukagula, gara. Barri oso bolitzeta hauz Gabonetan. Horregaitik. Bueno, bai. Hau egarria ikustera gogera, zeuren, bai. Eta alere izena du Boxing. Boxing Day, bai. Vale, oso, no? Asmo hori da. Bai. Animo, Miluzeko lehenbiziko kombate asaltoetan. Eta zorte homikote, ongi Eskerrik asko. Ia sakua banatzen dugun, eta ia honek danak bidaian bidaltzen ditugun. Miluzeko sakuan 30.000 €! Eta nion moduan, Manesek aipatu du nondik, lezotik, publikoa, pizkanaka berotzen. Lezoko publikoa baitaukago Garbi Luzen ongi etorri. DBH lauko ikasleak. Hau esan da? Hau esan da egingo gara. Manes Martxel zeuke aukeratzen lehenenguek, zer nahi zui ezaguntzat? Guk potokumeak. Potokumeak. Ondo. Amaia eta Laia, zetan jarrikuz? Tribuaren berbak. Ondo. Kusi, Aitor eta Iberrentzat. Hori. Amaia ulan, bueltaran emon zuen. Zer moduz, neskak? Eusteko prest. Saulari? Bai. Tribuaren berbak musika tresnak datoz, taula gertu zaigu. Denpora, Amaia, txistuaren familiako tresna. Korneta. Txistuaren familiako tresna. Dultzaina? Bandurria. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Atabala. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Zaldabaia. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Girgilla. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Xarabela. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Bowling bazoa. Lautearen antzeko tresna. Zerena? Lautea. Bota? Xaramela. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Bolingozoa. Lautearen antzeko tresna. Girgilla. Txistuaren familiako tresna. Silbotea. Dultzaina. Bandurria. Bandurria, lautea ez. Lauta. Erdiaroko gitarra itxurako hori. Bueno, txistuka azteko ez gaude baina, sikera silbotea sartu da. 10 puntu bikote. Apurka. Aitor eta Iber. Sukaldean eta? Bai. No. Ze espezialidade, Aitor? Salau, bera gozoan igazia. Bai, Ondo. Pizza bat esaterako? Lenteja batzuko hasi. Pizza tokatu da. Bai, hori da. Ikusi makusin. Erne, elementu egin. Hauek osagaiak. Irina, legamia, mozzarella, tomate saltxa, albaka, gatza, olioa eta ura. Ozen, demora Aitor, irina. Bat. Olioa. 7. Mozzarella. 3.
Tomate saltza. 4. Ura. 8. Albaka. 5. Legamia. 2. Eta gatza. 6. Epa! Mamma mia! Aitor! Broma gutxi, Ikusgarria izan da, Punto! Zuere ondo egin, erreboterako prest, Ni, eneki. Bai, baina bazenek izien, ikusi dut. Gozoa, bera gozoa. Manez, Martxel, zelan etorri zari Miramonera, Miluzera? Gogotxu, ondo. Kotxez? Bai, kotxe. Gogoa ere garraio bidea, Hori garrantzitsua, bai, Gogoa da garrantzitsua. bizitzako motorra, benetan. Bai. Kotxez etor zari, Bai. Aparkatu ondo? Bai. Bai, leku Bai, bat hartu dugu. Leku bakarra zegoen eta horra barko. Oso ondo, bakarrak izango zarete. Izena jartu Zuek zegoen. kendu didazuen niri orduan. Aritu naiz bueltaka, benetan, Txirritatxok gure arazoa dauka. Esango nuke, ez Ezin aparkatu edo? dakigu. No. Ikus egingo dugu, taula badator. Oinak hitzak, bakoitzari bereak. Manez, gure hirian Aparkatzea. da dibertsio. Itzela. 10 zain gaude bat. Autoarekin. Aulki jokoan, Bestela. lurreko markak urdinta. Gorri. Berde laranja, Horrela. iruditzen zait. Hori. Partxizean, Gaudela. Zango nuke errima guztiak ditugula aparkatu, behar bezala, gustagun. Bueno, 3 sartu dira. Horrela gartuen, 30 puntu bikote, 30. Eta Amaiak eta Leiak saio astearekin batera esan dute, bai. Lepoaldea eta pixka minuta imintzioak. Proba gogorra, ez da, fizikoa oso. Bai, Bai, zai. Baina puntua behar ditugu. bai, bereziko. Hartu lekua ba, Aitor eta Aider bestaldean. Eta egurra, bi aldetan, noski, Animo, demora. Apa, Leia. Zuritu, josi, Ez? Ondo, arropa bai. josi. Eta? Jostuna, Josteko katxarroa. Josteko? makina, Ah, arrantzatu, Arrantzalea. arrantzalea, Amua. Amua? amua bota, bai. ezkontzea eskatu eta baietz esan. Bikoteak batek eskatu dio eskent... Bueno, ezkonbidaia... Ezkonbidaia itxasuan, berei dira, Bikotea, ezkondu berri da, Bai, ezkonbidaian... Itxasoan. Kruzero batean. non, itxasuan, non. Atlantikoan, Itxaso, ozeano barean, Mediterranean. Karibean, Filipinetan. Karibean! Oh! ondo? Este bidaia Karibera, ez da? Ze? Fizartzen hasten nahi, hori ikusita. Bai? Mesedez. Danak 70 puntu! Ez zenik ez duko, alakorik ez. Bueno, bakoitzak bere estiloa, eta Aitor Aider zuek ere zuen estiloan. Imintziak noski hartu lekua. Maniz eta Martxel! Bestaldean, ari naiz barreratzen. Martxel! Behar bezala esateko. Animo! Denbora. Bai? Gidatzen. Bueno, Furgoneta. Autobusa, kamioia. kotxe, autoa bai. Autoa. Eta, autoa? Aldapabera. Aparkatzea. Bueno, Maldabera. zer egin du autoarekin? Erori eginda. Ez? Aparkatzen saiatu da, geldi, Egia, semaforo egia, batean egia. geldi. Dantzak, euskal dantzak. Dantza... Baleta. Harin. Zein? Aurreskua. Aurreskua dantzatzea. Bai, ez da. Bai, agurra, Bai, agurra aurrezkoa da. aurrezkoa. Bai. Begira. Idatzi. Irakaslea eta ikaslea. Bale, Irakaslea... Zu. Txiki. Ondo? Marrazten. Bat asteari margotzen. Ez. zertan ari da? Aurkezten, Bai? irakasle aurkezten, marrazki bat. Ez? Ikaslea aurkezpen bat itzen. Bai. Irakaslea. Oso ondo, bai. oso ondo. Eta? Gidatzen. Autoa? Maldabera. Ez. Aparkatu. Bai. Dantzan. Non? Baina, Aparkatu parkin batean. Garajea. zabaldu. Hori, galta Segundo bat izaigu. falta. Bueno, eta garajea zabaltzeko keinua edo... Ja, bai, bai. Eiderrek baina, ni garajerik ez dagoen, noski. Donostian erraza dago, ba.
Agurra, Aitor, gogoratuko. Zara, Kresala dantza taldeko kide. Egin zuain ondo, tan. Entzun eginda. Benetan, Bai. Zakua banatzen badu, hemen. Bale? Bai, noski. Erdian, Zakoatik. Nahi duzuna, Launango ere ingizut. Momentuz berroina puntu, hau pasuek. Zondo. Manez eta Martxel. Zuek ere gorputza astintzeko prez, ezta? Bai. Hartu lekua ba, Amaia eta Laia bestaldean. Irukorik ez dugu ikusi momentuz. Bai? Bai, markatu. Ba, ikusi dezagun beste bat, gani, mora. Bokaioa jaten. Hamburguesa jan. Bai. Hamburguesa. Oso, no? Lurren bilatzen, altxorraren bilatzen. Altxorra bilatu. Zer egin du? Altxorra ondarretan bilatu. Ez, altxorra sartu barren. Altxorra izkutatu. Bai, lurperatu ondo. Lurperatu. Itxaso Sugea. Sugea koskain. Nori? Ziztau, pertsonai. Esploratzaia, pertsonai. Ba, irukorik ez dut ikusi, baina... Ez nik ez dut ikusi, baina hau ikusi dut, aurreko. Badakizu zakua be lurperatuta daukagula? Miluzeko platoan? Hemen dago. Hemen dago. Ekardezak ez du, badakizu, ondartzan jendeak erabiltzen duen ti, makina hau. Orduen zueka adi? Erne. Momentuz, beste iruko batekin, beste iruroina punto! Pikain. Hori niogu, umetxo asko dauz. Oski, ba. Miluze ikusten. Torri, zuek eta... Benetan. Non dauen hemen? Eroglio... Erogliorekin aurrak zika dizutu. Bai. Eta aurren laguna ez da. Eroglio ganera kapaz lurperatuta logiteko, gero goizien esnatu. Edo etxean lurperatuta norbait izateko. Txakurren bat, bai. Amaia eta Laia. Gero saiatorra da, hori be bai. Ba, bueno. Tonelako irudimena dauka. Amaia beldurtute. Bai. Lehenengo eroglifikoan eskak, sorte den, denpora. Sarrera gogorra egin dio. Zein da hori. Venga, ze ikusten da? Bai. Bai? Defentsak. Bai? Ondo. Defentsak Norris ikusten dugu, defentsak. Ondo? Duela gutxi uste dut, bete dituela 82 urte, edo. 82? Chuck Norrisek. Ondo dau. Sasoia, segula, ba. Ondo dau. Izango ez ditu, honek. Hau da arrasto bat, gure lehiakidientzat. Chuck Norris agertzen dalako gure eroglifikoetan, eta Al Pacino be bai, 85 urte Al Pacino be bai. Oso dauz, bai. Amaia Laia, bigarrena denpora. Galdu dut konbertsazioaren... Sugeak. Bai. Arrak. Bai? Zer da? Dantzan. Bai? Ardatza. Bikain. Arrak dira, ardantza bat ikusten dugu. Ardantza, eneken duta, ardatza. Ondo? Ez dugu orain arte bikorik ikusi, baina... Un puntu oso da, Dana berrian biluzen. Dana berrian biluzen. Aitor eta Ider. Biak asmatzeko prest, noski? Bai. Mega, zorroztu, begiak, denpora. Eskuan askotan entzungo dugu. Pika erreta. Pika zuan. Alderantziz. Errepika. Venga, bale. Kartetako pika hori ikusten dugu, erretzen dago, orduen erre pika hori. Erre pika, oso ondo. Ondo! Bigarrena denpora. Aztokan ikusi dut. Mona. Amona. Bai. Dagitzen 4 ezaguna Mona Lisa. Mona Lisari Lisa kendu, Lisa Simpson ikusten dugu, Lisa kendu behar zaio, Mona eta zein behar dugu guztietatik. ABC, ba ez, Amona, oso ondo. Errazegi edo? Hola ondo. Bai, ezta? Segi horrela. Puntu bikote oso ondo. Bizkor, Eroglioia dau. Eserretzen, bai, ari daia. Ataki emoteko prest. Manes eta Martxel. Lehenengo eroglifikoa denpora. Azterketa gainditu duzu. Zer da? Itxas. Ez. Zer da zerki? Ez. Marea. Ez. Kontra. Ez. Orokorra. Ozeanoa. Ez. Herri batzuk non dauz. Itxasa duten herriek. Kosta. Kosta. Bai. Bai.
Kosta, eta bestien lehenengo zatia ez dugu ikusten, eta azkena bai, kostata. Bigarrena seguru. Manes Martxel, bigarrena denpora. Kobazulotik atera dituzte. Zer da? Goizen? Osto... Ez, Fosiliak. Ez. Bale, behien zer. Lasto... Behien zer da, orokorra? Mendi... Behien zer dako? Lak, venga, da Mendi... goizen? Osto... Mendilak. Meta bat. Eta belarra. Belar meta bat ikusten dugu. Metalak. Ai. Lastima, Eroglioak gupidarik ez, iritsi berriekin, Ja, ba. punturik ere ez. Ez dago jendea unkitu, lezokar bat horrela sufritzen ikusita. Animo, Bada aukerarik oraindik ere noski. Baita, komodainik ere banatzeko, Amaia Laia. Miluzeko eskua. Hau xelen bizikoa. Miruaren disko berriaren helburu gorena. Zein ote da? Ze pasta mota da argazkikoa? Rabiolia, farfalea, gnocchia edo fettuccinia? Farfalea. Bai, farfalea. Zuaitua zera honetan? Pasta kontuta? Ez. Ez. Bokala? Bueno, zalea naiz, baina erosi. Farfalea. Etxean egitearena eta zaila. Hori zaila. Bai, erosi, farfalea. Lasotxuek, ondo. Aurrera, entzun. Eta galdera da, zein da, entzun dugun taldea? Izaki Gardenak, Kaskezur, Renkore, Kerobia. Kaskezur? Ondo. Bokala? Segi lanean. Norena da, argazkiko ilustrazioa. Arrate Rodríguezena, Asier Iturralderena, Oiana Egainarena, edo Jone Bengoarena. Jone Bengoa. Oso ondo. Bai. Bokala? Miruaren disko berriaren helburu gorena. Raro eta oso eta gauza raro eta. Alegin du nahi? Ez, sebe. Ba, entzun hau? Gauza raro. Galderak dio, ze pelikulatarako egin zuen abesti hau Rihannak? Potxokiak, Minions, Trolls, Toy Story, ze pelikula? Trolls. Potxokiak. Bai. Gero Potxokinari ahotsa jarri ere, bai. Bai zera? Ni superfana nintzen Potxokinen hauetan. Bokala? Hau zen Rihanna, Ez. Irik ez dago. Arrastu da? Hori jakinda, ez dakit probatu nahi duzuen, edo? Laugarren erronda, ez? Bi letra berdin. Gauza. Bai edo ez? Ez. Ba, bosgarren erronda, beraz? Azkena? Amaia eta Laia? Nola deitzen zaio? Zaldikumeari. Potxoka, moxala, txala, ponia. Itxoin, beti nazte. Moxala. Itxoin, ez. Moxala o potxoka? Moxala. Moxala. Oski. Ondo. Gauza arraro bat. Falta. Vale, ya está. Ja ikusi dut, Bai. Edo? Gauza raro bat pop bezala ulertzea. Oso ondo. Komodina, cuenta. Komodina. Lanak bikain beteta, Amaiak eta Laiak, Aitor Eiderria bestarren beste egiten duzuen. Bigarren eskuak dio, bizitzako plazerak. Hemen egoti zugaz, egunero eta gabuera. Ai, berdin ilaskitzu. Zeren aurrean dago argazkiko neskatoa. Jolas parke bat, igerileku bat, sute bat, liskar bat. Zute bat. Meme ezimestekoa, noski. Azte irri horre maltzur, bai, duin berak bizu duela. Zarra gaia. Bai, noski. Azida eta horrek jarraitu dio bizitzen. Eta berriz ere argazia ateraan, eta bokala? Aitor Eider, entzun. Nire beldur naiz, baina ez dizut desan, gorde nizut hitz bat, esan gabeko gozen arte. Nola deitzen da Gorka Urbizuk eta Merina Gresek egindako elkarlana? Tesla bat zutan.
bakarrik sentitzen ez batzutan. Ikusi nahi besta batzutan. Ona, Oso ona. Bokala? Ari omentzaio jendea giza joari sekulako egurra ematen autotunea eta erabili duelako, eta... Bai. Gorka hori zuri, Gorka, bezarka bat animo. Aurrera! Zenbat denbora igaro zen 2012an Felix Baumgartnerrek estratosferatik salto egin eta lurra ukitu zuen arte. Salto ikaragarria, 5 minutu, 9 minutu, 29 minutu, 42 minutu. 29 minutu? 9. Oso ondo. Pentsa. Igoaztan, gu oiategian geunden. Oiategia egiten. Hori begira, ez da? Irrati zen, saltatu zauen. Da gero, klaro, parodia esan Manu Maritxalarrek. Horren berri ematen. Badato, eta ia Felix Baumgartner. Bokala bikote. Eta, Aitor eta Aider aurrera. Entzun! Ondo ulertu dan moduan, zenbat animalia desberdina aipatu dituan estesia taldeak, entzun dugun zatian. 1, 3, 4, 6. Lau. Errebotea. 1. Errebotea. 3. 6. Da Mikel Barrekatxer. Anestesia zuztenan ikustea benetan, Ez esperientzia, zu. Bokalik ez eta azken erronda, Aitor Aider eutxi. Eski alpinoan ze koloretakoak dira pista errezenak. Urdina, berdea, gorria, beltza. Berdea. Ondo. Babyak edo. Eta askatuko dugu. Bokala? O. Eta da, oso egarri izan eta urotza edan. O. Zerra. Komodina! Eta, Bai. kontu zer? Ura hotz egon dadin, egin behar da bete gero, Verifikoan. Bai, kontu zorregaz hori? Zerratik, arriskutxua? Bai. Aitor kontuz, Kontuz. Urota, orain beldurtuta, ez da? Kendu ura, paretik bada, ez da? Beroak erro. Manes Martxel, 3. esku, animo. Kiloak tartean daudenean. Ze kirolari bihurtu du aur, adimentxuk, Lurre Rekondo Edurne pasaban, Irene Paredes edo Maialen Txarrot. Lurre Rekondo. Edurne pasaban. Bai, oski. Ondo. Bokala? Eta aurrera entzun. Miluzeko guatekea alako batean, ez da? Non sortu zen The Venga Boys taldean? Suedian, Groenlandian, Herbereetan, Grezian. Suedian, errebotea. Groenlandia. Bigarren errebotea. Herberetan. Hori be. Bokala? O. Eta aurrera, Manis Martxel, animo. Zen mugikor marka agertzen da Matrix, pelikulan. Nokia, Motorola, Alcatel, Apple. Nokia. Bai. Ondo. Bokala? Aurrera ingo du edo. Ba, entzun? Abadaba sartuten da gorputzera duntzatera taburotik ezin atara. Dezelderra badaba unko juskelu begetan stule jusko munxabar. Nor da entzun dugun euskal raperoa? Odei, Gatom, Suaia, Raperu. Odei. Raperu. Izen hona da, Izen oso nada. Jon eta Raperu, Suaia batuta. Suaia. Gatom, behar genuen ba. Bokalik ez bera? Eta... azken erronda bikote? Venga, eutxi, Zer da argazkiko elementua? Ipar horratza, eguzki erloiua, oroitarria edo suarria. Zer da?
Guztia erlojua. Bai, ez da. Oso ondo. Bukala? Bukal bat? Tira, hori jakin da. Kiloak tartean daudenean. Vale, askatuko dugu. Santzu. Benetako ardura inoiz ez da osasuna. Oso ondo, bikote! Ba, komodina. Eta markagailuak honela ditugu, bakoitzak bere komodina lortu eta gero 370 komodina Amaia Alaia, Aitor Reider 200 eta komodina 210 eta komodina Manes Martxel. Zein da zuzena aldeak markagailuetan, baina zein da zuzenak alde horiek guztiak parekatzen ditu. Eutsi, Amaia Alaia zeuenetik abiatuta, lehenengo errondan Ingalaterrako hiriak dira. Manchester, York, Sheffield, Brighton, Inverness, Leicester, Queenstown, Bradford, Derby, Cork, Blackpool. Manchester. Manchester. Bai, ipar, mendebaldeko hiria. Brighton. Hegoaldeko kostan. Zapolitxe Brighton. Leicester. Oso ondo. Sheffield edo Derby. Nik Derby igual. Sheffield. Sheffield. Laugarren handiena, hau? Ingalaterrako hiriak. Derby. Bai. Blackpool. Bradford. Iparraldean. Azkena. Komodina. York! Oso ondo, 150 puntu, Aitor eta Aiderrentzat. Ondo erabilia, Aitor Reider, bigarren errondan, adorezistegiaren arabera, zintzo hitzaren sinonimoak dira. Zin, honest, prestu, fidel, on, ondratu, jator, leial, donge, ausart, unagarri. Jator. Noski. Fin. Fidel. Honest. Oso ondo. On. Leial. Ondratu. Azken Komodina. zuzena. Antxe, bikote prestua ganean, 150 puntu. Lezo Bergarara. Eta hirugarren erronda erabakiorra izango da. Manes Martxel, 1980ko hamarkadan jaio dira. Izaro Andres, Josune Arakistain, Olatz Salvador, Erika Olaizola, Amaia Berasturi, Loreto Mauleon, Pello Reparas, Ane Pikasa, Miren Arrieta, Amaia Iraundegi, Olaia Inziarte. Pello Reparaz. 90ko mitoa. Hain gaztira? Olatz Salvador. Oso bizkor bizia da. Ondo? Olaia Inziarte. Hortxe mugan, 89koa. Gaiztea, bai? Miren Arrieta. Torea. Wow. Izaro Andres. Kintoa gara. Ze gusta ona, Bai, eskerrik asko. Miren, Izaro, zeu. Aitor Reider. Josune Arakistain. 96an jaioa. Manes Martxel. Amaia Berasturi. 97ko hau. Komodina. Oso ondo. Amaia Iraundegi. Zuze garrita, 150 puntu Amaia eta Laiarentzat. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu 520 puntu lehenengo markagailuan Legazpi Seguran, Donostia 570, Lezo Bergara 360. Manes eta Martxel. 3 urtez, itxarten jardun da gero. Iritsi gara miluzera eta lemizikoan etxera joan behar. Bueno. Zuen lanak fine egin da. Bai. Dena den. Bueno. Merez izan du Martxel itxaronaldiak? Bai. Berriro etorriko naiz.
3 urte barru edo? Edo lau. Bueno, itxarango dugu, gu hemen egon gara noski, Maneix, baleko esperientzia? Bai, oso gustora, bai. Eskerrik asko bikote, eta Bai. Kampoan jarriko dugu, parrandan edo. Ados? Apo, bikote! Bigarren fasean aurrera egina, Amaia eta Laia batetik. Ondo. Txukun. Gaizki hasi, baina huelta eman da. Segi, gorazko joera horrekin, aldera noski. Aitor eta Ider zuek erososiago, ez? Bueno, urduri ginean, Bai, eta orain? Ondo. Ya está, ya pasa. Bihar gatoz berriro orduan, ya está. Orduan nahi duzu ya... Ez, saiatuko, ya. Finala jokatzen utziko diegu, saiatuko, ya. Ez, nuevo. Etxean, jendeak ere Publiko gaitxua estela. Bai, merezi du. Ikuskizun hon bat emateko prest. Bai, oso ondo. Guazen, sokatirara. Amaia, Laia, zuek erantzuten lehenak. Hartu lekua. Denbora, nola deitzen zen Irun antzinako Erromako garaian? Paso. Oiaso, nork egin zuen putz eta putz hiru txerritxoen ipuinean? Otxoak. Uski. Zein euskal surflari bilakatu da munduko txapeldun Isa Wall Surfing txapelketan? Janire González. Zein hizkuntzatako hitza da sayonara? Japonesa. Boi. Ze talde osatu zuten 77an besteak beste Joseba Sarrionandiak, Bernardo Atxagak eta Ruper Ordorikak? Ez doka mairu. Potx banda, zein da makro, aurrizkiaren antonimoa? Mikro. Ze bertsolariri eskaini zion Andoni Egainak txapela 86an? Txirritari. Lazkao txikiri. Abeslarik kaleratu zuen lehenik, What a Wonderful World abestia. John Legend. Louis Armstrongek, zein badiatan dago Alcatrazeko kartzela? San Francisco. Oso ondo. Gaur egungo zein herrialdetan jaio zen Nikolas Koperniko? Paso. Polonian. Zein euskal lurraldetan sortu zen Belako musika taldea? Gipuzkoan. Bizkaian? Europa erdialdeko zein estatu banatu zen bitan 83an? Yugoslavia. Txekoslovakia. Zein pertsonaia da potokumen egilea mihilu zen? Paso. Txirritatxo, ze izen ezen ezaguna Margareta Gertruida Zell espioia? Paso. Matahari, zein herrialdetako hiriburua da Tunisiakoa? Txirritatxo. Bihotzean min izango du, Ez pentsa, zabala da, Ja, ados, zabala zentzu... Zabala da zentzu danetan, eta esango du, ez da pasaten ezen, aia eta laia. Besteak beste, urrengo biluzen, veteranoen lekua horrez defendatuko duzuelako. Aizta? Bueno, zango dut Laia penatxue, finalik. Bai. Ea, Maia? Saio ondo joan da? Bueno, hi urrenguen, apastuen! Aitor eta Iber, ondo! Lanak fine egin da gaur ere, bigarren saioa, zemarren finala? Bigarrena. Oso ondo, hori da eguneko sailkapen kuota edo, esango dugu, estatistika. Dena zuen alde, agurra dantzatzeko prest? Ni oso. Hemen konpromezu bat ere badago, ilaskik Aitorri bota baiti erronka luzatu dio. Fiskulari neuk. Eta kamiseta gero. Bai, bueno, ja. Baina, zakua irabazizk gero, eta Eiderrek zer egingo luke, hor? Nik berarekin agurra dantzatuko nuke. Biak batera. Bai. Oso ondo. Hori abestu... Neuk, abestu neuki motxitie. Ego benioke zakuari agurra breakdance tokatzen dena. Zer gauza. Nahi duen guztien goio. Izan ere, milu zen. Jokoan ditugu. 34.000 eta €150. Dantzan, aziko ez gara dantzan. Baita publiko ere. Haupa lezo, Haupa! Hene, gatorra. Miluzeko kamiseta bat izan mundakoten? Hemen. Bai. Non. Bai, bertutera gutxiko. Etxekuek, nahi zuen miluzeko kamiseta bat euki? Aplikazioan. Aplikazioan irabazlea denak kamiseta eskuratzen du. Hau, super esklusiboa da, zuk ez daukazu. Nik ere ez daugat, benetan, Torrepez, bueno, bazuek, lortzeko aukera, eta sari zoragarriak besteak beste, egonaldiak landetxietan eta barre, kontuz. Aitor, Eider, kostaldekuek zuek. Ibiltzen zarie haitzetan eta zerbaiten bila? Gutxi. Arrantzan... Ez karramarroak ez. Ez ebez. Zero.
Bueno, nik esan behar dut Euskaldunen alde, batzutan jartzen egin niola Euskaldunen alde. Besate baterako, munduen atunarekin dagoen arazoa, ezta? Sare pelagikoak, beste herrialde batzuk zelan hartzen dituzten. Ez, bai, zelan hartzen da bien, arrasatu eta Euskaldunek izan die amuarekin hartzen. Oso jasangarria herria izan da arrantzari dagokionez, eta purtsu bat galdera hortik joango da, Aitor eta Eider. Jasangarritasun eta gure ekosistemako abesteko legedia dagoelako. Haizean ibiltzeko, itsas kirol arrantza lizentzia izan behar dugu. Baimen honek dituen mugak izango dira gaur galdetuko ditugunak. Aitor eta Eider, Hego Euskal Herrian, kirol arrantza lizentziarekin hartu daitezke. Denbora. Ostrak, bai edo ez? Txirlak? Itxastriku arrunta? Arrunta, bai. Lanpernak? Niko jarriko da, lamintiko bai. Lapak? Ez. Txangurrua? Ez, txangurrua. Ez da berda. Karrakela arrunta? Bai, no? Izkira? Ez dakitera. Nik ez. Muskullua? Bai. Bai, venga, bai. Olagarro arrunta? Olagarroa ez. Ni arrunta, bai. Txibia? Kalamarra. Ez da ni. Egi ez da egingo dugu. Zozit, akats. La denak aldatuta, 3 gaizki. Txirla, bai. Txirla... Zagaten asko. Txirla, karrakela eta muskullua. 3 mugitu. 3 mugitu ditugu? Bai. No? Venga, bai. Eta eman, bai ez datu, denbora. Lau akats? Lau. Baitako... Osea, 2 mugitu ditugu ondo. Eta beste bat. Ere, zian txirla, karrakela eta muskullua. Tu karrakela gira nortin joltzen. Horregatik. Kaskedak, kirol lizentzia arrantza... Kirol arrantza lizentziarekin hartu daitezke. Azkar, denbora. Ez da izin bat egon nahi nire esan, Mugitu bet karrakela, eta... Eta igual? Ja, eski ez. Hola geniten uri gaizki. Hau guztiak ondo egongo dira? Ez. Egi ez datu nahi izatera? Olagarroa ez, eta txi ez da ere. Ez da gitzen magoazen. Pues hiru mugitu ditugu, edo dena ondo, edo lau. Lau akats? Mugitu berri. Ni galdu nahiz, ointu dakizu zin barra. Zinzagun ere hemen. Txangurroak endu. Ya está, utzi, minutu fallo gehiagia. Zulora. Aitor eta Eider. Minutu nire fallo. Urrezko galdera. Molusku zefalopodoak dira, denbora. Txibia eta olagarroa. Bai, no? Txibia eta olagarroa. Besteak ez dira molusku zefalopodoak. Uste deten ez biolagoa. Aitor eta Eider, ze moduz? Gaizki. Ezki. Ditu goxua dela, Zaleak jateko eta zaleak batzak. Egon naiz Galizien oin aste ere. De hecho, amak esan izateko, lehenago itzulera izan naizela, hau grabatzeko, orduan eskerrik asko ama. Nola grabatu? Hau zuzenean da. Claro, gaur izan Galizien. Eta orduan hori. Eta oso goxua danak. Txangurrua. Donostian. Donostiarren gara. Buah, ze ona. Ez? Debekatu dago, bai. Ostra txirla, ez? Ostra, txirla, ez? Ez. Aforismoak, ez da. Itxasuan ez, Ja. Lurrean bai. Nola da, ez ez. Karrakela arrunta, bai? Eta hemen txemuga, 500 gramo har daitezke gehienez eta 15 milimetro neurtu behar ditu gutxienez. Oso garrantzitsua tamaina. Kasu honetan. Lapa. 500 gramo hemen ere gehienez eta gutxieneko neurria 20 milimetrokoa. Ondartzan? Bermiok ondartzi aitza da. Ez da ondartzi esan ala meri edo. Arerik eta... Bai are apurtxu bet, bai bueno, atxa da. Eta antxe? Orduzu atxan jesarritxe, lapak, da. Danok ni umetan gogoratzen nahi handrak hartu garbitzu da gordinik. Eta jarrak ere gaute fama eta bai. Muskullua, ze ona, ez ezkoan.
Aitak beti defendatzen du. Manjar merkea horik ez da egongo. Niretzat be bai. Egia da, Ni supersale. Bai. Eta, bueno, hemen debekatu dago, bilketa. Eta gero tamainori dagokionez, esate baterako guriek ze handiz izan eta igual landatakuek eta... Ja. Bai. Izkira? Onak, tik, bai eskuen? Sondo, 200 gramo hartu daitezke gehienez, eta gutxineko neurria, 30 milimetrokoa. Itxas triku arrunta, esesko eremuan. Ondo ebikote, eh? Jode, espero baino, eto. Pare bat aldiz jandot eta pena ematen dit. Bai. Itxas triku arrunta esaten. Oso polita. Oso politxea, oso na, bai, pena. Aitorre dio, niri penarik. Ez probatu justo trikua. Olagarrue, sale. Bai. Bai, ze ona, Galizan zesanik ez. Eta txibia, txibizie, ze ona. Bai? Ez? Bai? Ondo bikote. Olagarroari dagokionez ale bat hartu daiteke gehienez eta gutxieneko 750 gramoko pixua behar du. Txibiak berriz 5 kilora arte har daitezke beti ere gutxienez 80 milimetroko neurria izango balute. Aitor eta Eider. Hasi beroketak egiten iagurra dantzatuko badu. 34.850 euro ditugu miluzeko zakuan. Eta zaku horretara iristeko 11 lortu beharko genuke lehenengo pausua. Hori izan beharko litzateke. Batera gaude. Ia lortzen ditugun? 1.000 euroiek, lanperna zuzena da? Har daitezke bai, 500 gramo gehienez, 50 milimetroko gutxieneko neurriarekin. Oso gertu, Jode! Aitor eta Eider, bikain 500 euro eskoratu ditugu, 1.000 nahi genituen, ia 1.000 lortzen ditugun urrezko galderari esker. Molusku zefalopodoak dira galdetu dugu, zebi, Aitor tita baten erantzun duzu? Espero dut. Ziur nago. Okerra nago, pues... Ez zara ziur egongo, ja. Ene ziur egongo. Ez, bai, ziur bazaude, Ziur nago. Ziur. Besteak, zefalopodoak. Ziur. Olagarro arrunta eta txibia. Molusku zefalopodoak direla, eta 1.000 euro eskuratuko dituzuela urrezko galderari esker? Zoragarri! Ziurtienen, eta zaritan 1.000 euro gehiago, 1.400 denera Aitor eta Eider, bigarren saioan, Arrantzale fina donostiarrak. Pena, Maxela geratu gara, ukitza egin dugu, ja banatzen dugu zakua, eskerrik asko zuek, Aur, aur.